Amen.
Neska eskutikatu eta esan zion, talita, kum, hau da, ume, zuri esaten dizut antxa. Berehala, zuritu zen neska eta gelditzen hasi. Amabide bat urte zituen. Guztiak harrituta gelditu ziren, eta Jesusek zorrotz agindu zien. Inor ez zezala jakin, eta neskari katen emateko esan zien. Jaunak esana. Esango dizkizuet, gaurko egun handi honetan, gure bizitzan edukitzen ditugun edo pasatzen ditugun edo bizitzen ditugun egun gehienak iten ditugu azul. Zuek baina gaztetzen, bila gure egun gehienak iten ditugu azul. Ez gara koratzen, zer egiten dugu aste arte, euskalo. Baina egun gutxi batzuk gelditzen dira seinalatuta bizi guztirako, eta hau horietako dezue. Lehenengo aldiz, jauna hartuko dezuen egunen. Horregatik, oso egun berezia da. Egun bikaina da, esekula bazaude ez dezuna. Eta ez bakarrik gaurko ospakizunak eta gaurko pozak eta baitarik gaurko sentimendua. Bihotzean daukazuen sentimendua, hau da, Jesus maitatzekoa, eta Jesusen eskatzen ditu bezala, elkar maitatzea eta guztiek gaur sentitzen dituzue bezala, ez aztu sekula. Ez aztu, nahiz eta egun da hogei bizitzen bazean ere, beti eukatzen zute hori bihotzean. Ordu, gaurko honetan bi gauza esango dizkizu. Bi gauza besterik ez. Lehenengoa, zori dut jakinean, oso momentu guztarriak zuen horrela jantzen. Eta lehenengoa esatea, aia duzute, nola baita esateko helburu bat. Zuen prestatu zuen ondoren, eta nire txukietan prestatzen dago duzete, eta aia duzute helburu bat. Zuen kristau bizitza, bakizuen asistela bataioan. Eta bataiokoan zuen guraso eta aita amartxien kandela bat edukezuten eskutan. Piztuta zuen bezeak egonatzen, zuen asko oso txikia zitetelako. Baina, kandela txubat edukezuten. Kandela horrek esan nahi fedean, Jesusen gratako partaile egin zinetela. Eta kandela hori, apezak esan ziren, haiek ina egin zituzela ez izaltzeko. Gau, berriz duztu dugu kandela beste kandela bat da, ez da kandela baina sentitu berbera egin. Zur hori iztuta dobe zuen. Aiatu zuen helburu eta baina etxatu zuen ez dela azkeneko helburua. Abia puntua ere bada. Hemendik aurrera, nezetan etortzen zeratenean, badezunkera kulturu hartzeko, kristau eta beste modu batera bizitzeko. Eta hori da gauz bat, orain hemendik aurrera landu behar izena, zu hori modu figuratu bat ez esan behar, zu hori zutu hori baina bai zuen barnean
gauza onak eskatzea Jesusi. Gauza onak eskatzen badizkigu gauza txarrak, guretzako batean dira ez dizkigu, gauza onak eskatzen badizkigu zuek gogoetan hobeak izateko, familialde, norbait baldin baduzue gaizki edo zuen gauza guzti Jesusi eskatu dela, edo entzuten dugu, baina bereziki umei asko ez duztelako Jesusek. Ez aztu
Jauna, zuk ematen diezu sakramentuen bereginarra, diguzu zure zerbitzuak gauza egin gaitzala, zure doai santuak hartzeko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu. Eta zugana igoz aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzalde hau. Ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak santu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio puntatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondo berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio puntatik, hau nire odolaren kalizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horregarri.
eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartitzari onartu gaituzulako, eta apanik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin deitzala, gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazut maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki gogoan hartuko ditugu Jose Mari Iriarte, Silverio Lopez-Etxea, 20. hilabetean, Juan Mari Makazaga eta Maria Izburu, zuen familiko hildakoak, eta hildako guztiak aditzazu zure aurpegiaren argitan.
Eta orain, agiatu da momenturik importantena zuentzako. Jesus lehenengo aldiz hartuko duzuen. Hau da, Jesus, orain zuen artea egiten dena eta zuen orain buelz baiera dio eta gure etxene kontzeko dutarrenatik horixe kantatuko dio zuen nik esateko zuen. Ona hemen jangoiko baina dutza, ona munduko pekatuak egiten duena zuri duzua jaunaren ahiatekoa.
beti behar dira izan